Bai, ze gainera poema hau idatzi nuen, hemen lagun artean gaudenez, Joxerra Senperenaren disko baterako, berez. Eta ez. Eh? Eta ez onartu. Bai, justu. Berez, bere kantu, bai, krepuskular hori baten oinarrituta dago edo inspiratuta. Trasteak jasotzeko ordua. Amaitu da garagardoen baltsa. Paperezko ahozapiek ez dute edalontzi zikinen barruan arrosa txurien antzik. Eszenatokia hutsik, aulkiak hutsik, bihotza hutsik, ez urdaila bezain. Lokalak txikiago dirudi orain. Zerbitzariak swingik bat ere gabe zenbatzen ditu kutxako txanponak. Makurtu eta jaso denak, kableak askatu, hildako tigre bat isatsetik zirika egiten dionak bezala. Azken inpresio hitsak gain hartu dio txaloen aparrari. Lokalaren jabea aho zabalka eta lausenguetan uzkur. Mainontzi hutsak ote gara ba. Ongi jo ote dugu. Guk bakarrik dakigu hori, baina ez zaio beste inori axola. Geure zauriak miazkatzen ditugun zakur deslaiak gara. Ile motxeko neska, zango hegalarikoa, ohean da honezkero, eskutik helduta zeukan ergelarekin larruz larru. Laguntzen du pentsatzeak neska esna egongo dela zugan pentsatzen, zu xalo hori izarapean sartu arte. Zure ohea harenetik 1000 leguatara egon arren, laguntzen du. Leku honek beste leku eta garai bat ekartzen dizkizu akordura. Antzoki guztietan berdina delako agian akidura, larrialdia, ardura. Izan gara lehenago ere hemen, inoiz, Charles? Ez, gaurkoa da lehen gaua. Azkena den ala ez, auskalo. Garbitzailea erratza eskuan, gu joateko zai dago. Kanpoan, euria. Karpetak itxi, tresnei trapua igurtzi, giltzatu estutxeak, bukatu da, fini. Geure pausoak arrotz, hiria erbeste. Zerbait jateko ere, dena itxita egongo da kanpoan. Dena, zeure zauriak ez beste. Eskerrik asko.